Hirurogeiko hamarkada hasieran, Bergaran euskerian egoeria oso eskasa zen. Frankismoko urteak gogorrak izan ziren euskal kulturiandako. 40ko eta 50ko hamarkadak itxogarresak. Ezin zen euskeraz behin. Ez argitalpenik plazaratu, ez emanaldirik gertatu, ez bilerarik antolatu. Euskeraz berbain edo kantatzerren izunak jartzera beha gauzien. Euskeria oso desprestigiuta zegoen, euskal kulturia zapalduta. Bueno, claro, etxean mantentzen ginoan euskeria eta hori, baina lagunen artean eta erderaz ginoan. Claro, gure lagunak ziren, kolegizioan eta zitzako lagunak. Bergaran, jente asko zekizien euskeraz, claro, zaharrak eta esain zaharrak. Baina, gaztiak inoketzaban itzen, bakarrik auzotakoak, auzotako jenteak. Eta jakin be askok hauza hundirik ez, gaztiak. Eta gu, kaxeros, zean euskaraz itzen zabenak. Ni akoratzen naiz gure amama oso gaizkitzen zabala erderaz, baina gustatzen jakon pilo bat erderaz berbaitxia. Pentsatzen zabalako, elegantiagoa zala. Balio zeban erderia zan, eta euskari etxakoren boten balore handirik. Erderaz etxera oitxu ginean bastante normala zan, orduan anai arreoan artean dabe, basarritxan be, behatzi hamar, 12 urtekin erderaz etxea, bai. Da askotan gainera, hola, pixkat behiratuta, estos los caseros de Osintxo y esto, pixkat hola. Baina, erderaz eiteben bizi guztien gurasuak eta danak euskaldunen semiak, Nere generazioneko asko dago, zartxuak eta gaztetxuak, euskaraz ez dakizena. Bergaran, nahiz da gurasuak euskaldunak izan. Nik uste dut, batzuekin, berandu entera honitzen euskalduna ziela. Halaxe da, hori izan hemen zegoen girua, Hirurogeiko hamarkadan, egoeria puskatxo bat lasaitzen hasi zen. Nahiz eta ditaduriak indarrian jarraitzu, zirrikituak hasi ziren zabaltzen. 1959 ikasturtean lehenengo ikastolia zabaldu zeben, bidakurtzetan. Aurreskolia zen. Dominika Marina Beitia eta Mari Carmen Ziardegi zintzien andereñuak, eta ikasletako bat Eneko Oregi. Izan be, haren aitxa, Josu Oregi, izan zen bultzatzailetako bat. Hori aldaketa handixi izan zen, oso handixia. Nik esango neuke, erabakiorra. Zeratik, Bergarako familia batzuk sortu, antolatu, lortu legalizatzia, eta euskeraz bakarrik ikaste jartzia umiak. Ez dut bentsau, etxe bagoitzian ez dala egon dudaik. Euskeraz. Eta gero ze egin behar dago, karreri egin behar dago, ze ikasi behar dauta, batxilerra hori egin dauta. Zalantzak, egongo ziren, etxe guztietan. Ez zan aukera erreza, ez zan aukera zaila zan. Eta nik uste terrixei begira, izan zala, baitabe, toke bat, atentzio toke bat, eta jendia esatia, hemen gare, euskaldunaga, euskerazko irakaskuntzan nahi dugu, eta gu presgare. Ana hasi ginen, eta gimari zen bat, dozena bat umetara zinen aliauk. Guk hor pare bat urte iten ginoen, 2 kurso ero. Irakurtzen ikasi, kontua, aritmetika ikasi, dana euskeraz. Horretaz aparte iten gino zen, zerak, Gabon eskia, Santagedako kantak. Lehenengo jaunartzia preparatzeko dotrinia be euskera zemuten hasi ziren, garaitzu horretan, Santa Maina parrokixan. Don Pedro Garitanok antolatzen zeban eta katekista moduan Miren Goñi eta Pilare Mujika ibili ziren. Katekista gure amabe ibili zen, nire katekista ama izan zen. 1963 inguruan, euskara klaseak emuten behar ziren, gerraosteko lehenengoak. Bergarako eskola elementalian emute zituzten, bertako zuzendaritza Don Miguel Altuna euskaltzalea zalako. Josu Oregi eta Txomina Mazorrain izan ziren euskarako irakasleak, elementaleko maisuak bixak be. Ni klase horietara junintzan, eta elementalian hasi ziren emoten, eta Txomina Mazorrain eta Josu Oregi bai. Txominek emote zuzkun gramatika, aditza, deklinabideak, analizi sintaktikoa, morfologikoa, eta Josuk emote zeban Euskal Herriko historia eta kultura gaiak.
1975an Aberri eguna izin zen Bergaran, eta horrebe balio zen zeban herritxar batzungan kontzientzia politikoa pizteko. Urte horretan sortuko zen Ernai antzerki taldea be. Txomine Mazorrain eta Juste Amenabar zien zuzendarixak, gerra horretik batzukiko antzerki taldian ibilitxakoak. 1972 arte iraun zeban taldiak eta 4 obra plazaratu zituzten. 21 izango ginen. Eta lehenengo antzerki egin ginuena Malentxo Alargun. Izugarrizko arrakasta eukibuen. Salón Nobedadesen estrenatu zen eta ez egon, entraik. Sarreraik ez egon, egin behar izan gendun bigarren sesio bat. Daura bete zen, bai. Eta zera zen, ez aktore ona zian, baina ez hori baizik euskalduna, lehenengo aldizia zalako euskaraz ikustezana, zerbaten holtza baten genian euskaraz hitz egiten. Jaber Mendizabal Zurra eta Maite Barrena dantzarixak be, 1975an hasi ziren umei dantza eskolak erakusten. Ordura arte ez zegoen gaztetxoen taldeik. Guraso batzuk eskatuta hasi ziren, masterrekako lokal baten. Orduan, jentia zegoan zehozen gogoakin. Eta ilusioakin da laguntze zegoan mordua. Lagasoskun bepartia, eren seme-alabei erakusteko. Eta gero, aurra zeuan, ez zeuan ersargirik eta ez ezebe. Eta kale haretan, zeuan lehen dantzarixe esan dako Ankel Azkarate arrotza, zeuan bapuskat arrotzatxu hau, eta arek esan zeuan, neuke paseukotzuet neure argixia, eta neube semia bialduko itxut. Eta jentia zeuan olako gauzetarako prest. Gaztetxo morduak emu zebenez izena, herriko 5 lokaletan emu zituzten dantza eskolak. Debaldeko lanian ibilizien beti, eta ez erak bakarrik. Baitxa erekin ibilitxako gainerako monitoriak be. Euskal dantzak erakustea, euskeria eta euskal nortasuna transmititzeko modu bat bebazan. Sekula ez dugu erdera zein jomiekin, Sekula bez. Sekula bez. Ez bastarrekan, eta orduan erdera bastante etxesan, eta gero ikastolan asko zitsi hau. Ez beti euskeraz. Musikagintzan berriz, ez tok amairu movimentua itxatu bia da. 1976an inzeben lehenengo emanaldexa. Haize freskua ekarri zeban, askatasuna izia. Harrigarrixe izan zen guretzako, arek beste kultura ikuspegi bat zekarren, ez da? Lourdes Xiriondo, Xavier Letez esanik ez, eta benetako idolo bat zuzian. Eta orduan kalien kantatzen zian kantudanak eurena zian. Gazte gera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte gera gazte, ez gaude konforme. Hombre, gu arek entzun da pixkat animau ginen, orduantxe, azten ziren da euskal giro orduantxe sortzen ziren da, animau ginen gure lantxua etxera. Berrak urretzen dorrak. Txomine Mazorrainek animau zituen euskaraz kantatzera eta letra topatzen eta euskaratzen be lagundu zotzen. Urretxindorrak izena berriz, Don Serafines Naolak ipinitxakoa da. Ondo kantatzen zebelako, txorixen pare. 1976an hasi ziren eta 1973 bitxartean 5 disko txiki grabatu zituzten. Aitorren hizkuntzarra zan euskararen aldeko rebindikazio bat asko abeste zana. Lehenengo disko hortatik, nahiko zeben gaurko egonean kantante asko bitxe. 10.000 ala esaldu ziren. Izan zen talde bat oso maitia esango nauk, eta gero irrati popularrian da makina bat aldiz entzute zana, ez da? Da premisak emoz oskuen, bai. Ameslariak izan zen Bergako beste musika talde ezagun bat. 1976an hasi ziren, eta oso ondo kantatzen zeben arepe. 2 disko grabatu zituzten 2 urtean, eta batera eta bestera ibili ziren. Ixa astero goten ginen noa baitea, Bilboldea... Gehiena festivaletan. Orduan festival asko egiten ziren. Asko, ia astero festivala goten ziren. Don Juan Antonio Letamendia Angeosorko bariak lagundu sotzen letrak euskeratzen eta sortzen. Taldekideen marrazki hauxe be berakin jakoa da. Abesti, orduan guretzako modan zirenako itxen duen euskeratu. Euskeratu itxen duen. Gero, Iñaki Arriaranek bakarka jarraitzuko zeban abesten, eta Ariznoa dantzalekuko orkestan bekantau zeban, denboralian. Hasi zian kantaldiak, hasi zian bersolari jaialdiak, hasi zian aste kulturalak,
hasi ziren rezitalak, eta batez be politika mugimentua. Bertsolaritza be, enjarra hartzen zebilen. 1967an, Jose Luis Gorrotxategi bertsolari bergararrak Euskal Herriko bertso txapelketa nagusixan parte hartu zeban. Eta egun hartan, Donostia ezautu nituen Salvador da Matin. Baina, tokatzen, bai goiz da bai atzalde, Salvadorren kantau berrota, tuti ez dian ditzen. Hango euskari itxezura, gero hasi egin dala ulertze, baina orduan lehenengo aldea, gizon zer juro txapela egin dut, onduan, jota iarri arrezku bizka, zehatzi edibirila da, hauzi jutea. 1968 ikasturtean, Komenio kaleko ikastolia zabaldu zeben. Izaskun Jimeno, Pilare Mujika eta Edurne Arteluz izen zien lehenengo andereñoak. Bultzatzaien artean, Don Serafin Esnaola zeuan, eta Horraitxik ipini zeben amatetxean. Berak grau zituan ikusten gabizen irudixak be. Lazaparian, Kafe Bergarao, dana oin, hor zeuan eskola aurre bat euskera zemute zebena, baina gero jute ziren akademizara, da hor, ja dana bukatu itxezan, da ez zeuan ikastolaik. Eta orduan, Don Serafin, Justa Amenabar, Marcos Gabilondo, da gero horko guraso batzuk, nahi zeben ikastola bat sortzia. Da orduan sortu zen ikastolia. Eta zituen ume batzuk hortik, eta gero hortik aparte, matrikula zabaldu zen, da apuntau ziren umiak. Eta orduan hartu ginu zen, 3 urtekoa, 4 urtekoak, 5 da 6. Don Serafinek lan asko zeban herriko ume eta gaztien aizialdexa aktibatzeko, beti be euskal giroan. 1969ko udan, hainbat ekintza antolatu zituzten umiendako Don Felix Garitano Abariak eta berak, sortu berriz esan Bergako kulturrekintza taldeak eskatuta. Sokatira, mutilak eta neskak, bata bestiaren kontra. Zein nausi? Nausi zein? Arrakaste ikusitxa, urte horretan bertan Pol Mendizale taldeko gaztetxoak atala sortu zeban. 1987 eskamutikok emu zeben izena. Hasi ziren gaztetxo pilo bat, eta 5 autobus biltzerainoko eskursioak eta egon izan ziren gaztetxo guztiaiek. Hantxe bildu ginen danak, bere atzetik gaur zan Amelingo txilurara isa bezala zan. Arek txistua jo, eta gu bere atzetik tokira. Eta berarekin bere gertuan gauza oso politxa zaren, katekesia joaten ginean ere, beti pelikula zeuden, eta ez bakarrik bera grabatzen zituen horiek. Komenio kaleko batetxean, hainbat taldek zeuken lekua. Pol taldea, Ernai, Urretxindorrak, Ameslariak, Alai Abez Batza, Juventudes Parrokiales, baitxa katekezizak be. Gaztetxoen lokala izan zen, urte askoan. Komenio kaleko abadetxean, kultur mugimenduko sektore asko zeren. Eta hori danak euskeraz egiteko foko handi bazan, aukera hantxe egitzen genduan. 1971an, 2 ikastolak batu eta Arantzadi ikastola sortu zeben seminarixoan. Fernando Etxeberria Dominikoa zan zuzendarixea. Aurreskolako 8 gelakin eta oinarrizko hezkuntzako 16 gelakin hasi ziren. 328 ikaslekin. Hasieran ikasgai batzuk erdera ziren, ezukelako nikua maisu maistra euskaldun. Testoiketa bez geunkan, euskarazko testoiketa hori. Orduan, geratu behar zaten ginen, gaisak eta preparatzen. Hola zibiltze ginen, aldan moduan eta baina ondo. Gero politza zauan irakasleen artean. Bai. Ian behin itzen ginoan afarisa, kobratzen ginoan ian. Kobrautakoan afarisa. Bale, jazta. Bazan beste familia bat. Bai, etxean zeukasun familia bat, baina ikastolan beste familia bat. Eta beste ekintza importantea bat izango da, Eskola Nazionaletan klaseak emotea. 930 umetatik 540 ez daki euskeraz. Eta 380 bai. Beraz, ez dakit, 10-tik 6 etzekizan euskeraz nazionaletakoak. Zela, Eskola Nazionaletako umiak orduan ziren, Bergako umerik geixenak. Nik uste dut Josu Oregi eta emaztea zela, Miren Goñi, arduratu ziela neurri baten horrekin.
Hori amak eta martxan jarri zeben, ikastetxetara joan ziren, eta orduan klase ordutatik kanpo, baina estraskolar bat bezala, baina klasean bertan, eskaintzen zeben euskarazko klaseak emutea. Ikaslien artean kilikili komiki aldizkarixa banatzen zeben. Irigoien patronatuan lehenengo lanetako bat izan zen hori. Patronatu hori 1971an sortu zen, Bergan euskal kulturia bultzatzeko. Euskarazko alfabetatze eskolak, itzaldixak, euskal astiak. 1972 urte inguruan Moises Azpiazu dantzarixak ikastolako dantzataldia sortu zeban. Gero Zurrak hartuko zeban taldiaren arduria. Eta Bergaran aurren eguna behaz izien antolatzen, kanpotik etorritxeko ume pila batekin. 1200 ume ekarri ino zen. Eta ume horrek jute ziren etxetara bazkaltzera. Gentia apunta 2000 zan, gentia iruetu. Eunaetan etxia sohorau ziren, umiak falta etxetara bieltzeko. Frankoren heriotza 1975an mugarrisa izan zen aldaketa politikorako. Ate asko zabaldu ziren. Euskerian aldeko ekimen jendetsuak antolatzen hasi ziren. Adibidez, 24 orduak euskeraz, Donostiako belodromoan. Egin egunkari elebiduna sortzeko dirua batzen behibili ziren, herriz-herri. Gentea eskatza jakon, sozio izetia ginen, 2000 pesetako txartela ziren. Bergan bat ginen 6 milioi peseta, orduan. Eta gau eskolak ikastolan. Hor, generazio zarra, Josu Oregi eta Txomin eta zera eta hori pixka bat ikuste dut momentu baten laga zotzela, emoteari, eta orduan sortzen hasita zeren gaina Ricardo Arregi eta horrek alfabetatzeko zerak, giruak alfabetatzeko zera. Eta orduan hortik sortu zen, gero aeka izango zena, baina artean etzan aeka deitzen hemen mentzetez. Zan gau eskolak ziren. 2 urtean egon nintzen, eta moten lotzen, euskara zero zekixen gurasoei. Ibe bai. Baina bazeren bitxartian alfabetatze taldiak. Bai, zeren, euskalduntzen bat, euskalduntzen bi, euskalduntzen hiru, eta gero alfabetatzen. Eta alfabetatzen. Poliki, nik uste dut jentia konsientzia auki zeban, euskera indartu biazala, eta horre zen movimento bat, guraso euskaldunen artian, gure ikastola etortzen zienak, puxkat mobitzen hasi zienak. Eta sasoiaretan ikuste dut hori igerri zala, bai. 77an hasi zen euskera, 16an hasi zen euskera, ezken ni joan nintzen beste Bergako 3 neskekin, ordu bizatik 3etara klasiek emotera. Iralara joate ginen, ordu bizatik 3etara emote ginen euskarazko klasiak, eta gero bakoitza bere lanera joate zen. 76an. Eta urte horretan sortu zen UNEDB. Gerardo zegoen arduradun aktibidades no regladas esate jakon orduan. Da orduan hor sartzen dana. Erakusketak eta hitzaldiak eta ibilaldiak eta, esan guztia, lehenengo urtetan dana sartzen zen. Gero, bigarrenean Euskara Departamentua sortu zen. Pentsatu zen, euskaltzen direk hitzarmen bat burutu, eta klasea bertan eman, Bergaran, eta titulu ofiziala izan. Euskaltzen diarena, berak onartu da, eta bere diplomarekin eta guztit, bere kontrolatuta, eta baina azterketa Bergaran egiten zirela. Nik uste dut, 600-700 lagun zapatutan elkartzen zen Bergaran batzutan. 500 gora askotan. Eta hori Bergararako izan zen, kriston revoluzioa. Larun batetako hemen zeuan giroa Bergaran, izugarri zen, ez? Poliki, Bergara bihurtu zen, ez dakit, euskararen Salamanca. 1977an ikurrina legeztatu zeben, eta Bergara izan zen ikurrina ipini zeban lehenengo herrixetako bat. Jose Luis Elkoro zan orduan alkate eta berak irakurri zeban manifestua. Aurretik lan onditzein zeban Elkorok herrixan, bestiak beste alkartu nahi elkartian. Eta gu antxe geunden, gu ikastolako ordezkaritza bat,
udaletxean barruan genden. Ikurrina zertu zen balkoitara, ara balkoira ume bezala balkoira bentsa urten ginean, eta herria antxe plazan ikusten zen, balkoitik, dana jende guztia bete eta gainezka iuntze edo gau hartan. Eta gero udal hauteskundiak etorriko ziren, eta Eusko Jaurlaritza sortuko zen, eta aro berri bat hasiko zen. Euskal Irrati Telebista, hezkuntza publiko euskaldutzeko prozesua, baina hori ja beste pelikula bada. Zabaldu munduaren aurrean gizonkia saldu.